guztiei, bueno, hasiko gara oso azkazo egon horretxera gota. Hau erdia, mutxo gara bera, hartu egin puntuak, lehenengo partia egin dugunik, eta izango da teoriko aldea edo, eta gero gero, bueno, esatuko du praktikoa. Bueno, gure ikastetzea, Dunantzi, horrezkuntza eta lehen ezkuntza ikastetzea da, Dunantzi jarrian bokatutako, arabalotara, eta laureon teknologi ikaste guztira daude. Pasaren urtean hasi ginen hiru elementazun proiektuarekin. Laugarren kurtsuan hasi ginen eta aurtenia bagaude laugarren eta bosgarren kurtsuarekin. Ba, gure helburu nagusia gauzek die, ingelera erabiliko kontzeptu berriak bere ganatzeko eta transmititzeko. Ikasketa prozesua oso ezanguratua izan behar da, beraien interesa sortzeko, eta ulertzeko noski, eta komunikatzeko kompetentzia garatu. Gure kasuan, atzerri hizkuntz batean hau da ingelera. Gure, bueno, lanuntako gaiak hause izan die laugarren kurtsoan, plants, versus the online team, energy, mother and energy, and machines. Bakoitzak egingo dugu hiru hileko handbai, orduan denbora izateko lantzeko ondo eta zentzaia da beraientzako hasieran. Metodologiaren alderdia ba hauek diegoretzako garrantzitsuena, ikasleen motivazioa, lan kooperatiboa, teknologi berriak eta esperientziakoak. Ikasle motivazioa ba gai ondeleak izan behar dira, eta hauek kontestu ezagun bat erbarruan, bestela ez dute kokatzeko eta noski klase interaktiboak. Lan kooperatiboak garrantzi handia du zientzia ikastean. Horretarako ikuspegi manipulatibo batetik gehienetan taldeko lana erabiliko dugu, ia guztietan. Teknologi berriak guretzako ezinbestekoak dira. Guk arrela digitala erabiltzen dugu guztietarako, imaginatzen duzu egin izango duzue, edukiak esantzeko, ariketa interaktiboak edo simulazioak egiteko. Honetaz aparte beti egindako esperimentu baten bideo bat zintzilikatzen dugu blogean, klaseko blogean. Zertarako gero etxean gurasoekin ikusan izateko eta hor gustatzen zaie asko. Normalean guk erabiltzen dugu baliabide digital hauek, slide presentation, argazkiak eta grafikoak agertzen dira zertako kontzeptuak azaltzeko. Itza abisual esperientz, ez? Osa ez oso deigarria da. Gero animations, kontzeptuen erakustaldiak, agertzen zaizki eraginkor argi eta divertigarri erabatean, eta gero simulazioak. Kontzeptuen praktikaldia. Esperimentuak egiten ditugu ere, osa bere digitalean, bai? Simulazioak. Eta esperimentuak, manipulatiboak. Manipulatiboa hor dira klasea. Ikerketak eta esperimentuak beti dira unitatearen zati nagusia. Ez dira oso konplexuak izan behar, bat oso material simpleak erabiltzen ditugu. Eta beraien inguruko esperientziak, animaliak, landareak eta ditugun gauza guztiak, guztiatzen, aztertzen, ikutzen, bai? Eta guk estrategia hau erabiltzen dugu. Kero berfuen, what I know, zer dakit, what I want to know, zer jakin nahi dut, eta esperimentuen helburua, and what I have learned, zer ikasi dudan, ondorioa. Hau zutabe jartzen dugu behar bada arbelean, eta bera egin joaten gara osatzen, bai? Lehenengoa, what I know, bada gaiaren informazioen aurretiko esaldera. Zer dakizue agiaren ikus, ze agiaren esperimentua egingo dugunez, pues, zer dakiten. Bigarrenean, esperimentuen helburua. Gu hemen normalean galdera zuzenak ematen dizkiegu. Eta azkena, what I have learned da esperimentuen emaitzen hausnarketa. Eta balazioa, beti ardatzak aurrek hartzen ditu kontuan. Ikasleena eta proiektuena horiera, bai? Ikasleena, ba, betikoa, zerakoa, horretiko zaugera kontuan hartzen dugu edukiolariak eraiketzeko gero, eta eten badekoa, ba, informala, formala, autoebalazioa, eta gero oso garrantzitsua guretzako ere proiektua. Zelan egin dugu, funtzionatu du, ala ez, edo egindako lana, bat
lehenengo urtea izan da gainera, pues, gauza asko eta duen ditugu, edo betxeko. Eta, jone, jarretuko dukitin bat, praktikoa goaren xera bat egin. Aukeratu dugu gai bat, pues, agia, ikusi. Bueno, kasuan energi, bigaren hilbetan eman genuen, eta, bueno, berez, finetan guztiek daukate, bai, elkarrizketa bat, baita ere analisti bat, baita ere esperimentu bat, eta science project bat egiten da. Orduan, adibidez, energiaren kasuan, zein eduki landuko egituzkia, eta zeintzu dian energiatorren oski, zeintzu dian berriztagarriak ez berriztagarriak, nola erabiltzen dugun energiak gaur egun, eta hainbat energien identifikazioa eta esaugarriak. Unitate guztietan badude oso garrantzitsuak eta idoiak lehen azaldu duen bezala badira K, W eta N horiek, bai? Dira, zer dakigun, zer nahi dugun ikasi eta zer ikasiko dugun. Horren horretarako, argi daukeguna da, hiru ekintza nagusi biltzen dira horretan, ez? Bat batera, opening activity, honetan, ja, ematen zaie, normalean, poster bat, ormairugi bat ikusten dute, eta horrek zer bistean azten diena. Ondoren bat dugu main activity, eta main activity da berez, aktivitate nagusiena, zer da egin behar duguna, kasu honetan. Ordo maia sartzen dira energia forma guztiak lantzen ditugu. Sei energi txanta duna da, zelabait, errat eran kanetako abesti bat, non hitzek buruz, edo zelabait ikastenikoaz. Eta gero baita ere iratzizko ulerkena. Eta gero askeni bat dago closing activity, eta azkenengo L hori, ez? Ikasi dugun nahi asendotzeko, ikasi dugun hori zintatzeko, ja aktibi ariketak egiten. Eta, bueno, pixket ikusti ez duten ere, bada horren egiteratik poster bat, non ikasenak baten dian ikusten zeintzu dian energia forma ez berdinak, eta zeintzu dian baita berrera hori renomaben, not renomago, euskera ez hori... Garrizatarriak ez bat ez da nartiera. Gauzta bera egiten dugu, leso bakutzak ikusten ez duten ez, bai ikiu open activity, main activity eta closing activity. Danetan, ahia, hori, zer ikasi nahi dugu, zer dakigun, zer ikasi nahi dugu, eta zer lortu nahi dugu, eta leso guztan gauza bera ikatzen da, eskema bera ikatzen dugu. Beraz, gauza bera, hemen dena argi gero azaltzen zaizue, guarain hori, zer energia, adibidez, txarmal energia honetan, beroa eta hotza lanuko dute, eta esperimentu bat dute bitartez, azinkatuko dute kontzeptu. Txakiske bideo bat ikusian izango dugu, bideo esiki bet. Beste esperimentu txiki baten...
du blogea, ondasoan ikusteko eta horretzen hartzeko bere egiten dira. Baina, hobeagoa, eta gaur, posik.